Grabatzen ari garen unean, gaueko 8 izateko 20 minutu falta diren honetan, jakak eta altunak lauterdiko txapelketa nagusian jokatu duten bigarren finalerdiaren analisia egingo dugu. Pronostikoak betez, Eibarren Jokin Altuna izan da finalera 8. sailkatu dena, erraz esaten da, 8. sailkatu da amezketarra aurten ere sekulako balentria egin du. Gogoratzen dugu oraindik ere 2016an oraindik ere ume hori, hasi berria zen ume horrek egin zuen iraultza, artista horrek ikeragarria egin zuen eta aurten 8. jada ohiko zerbait bihurtu da Jokin Altuna finaletan izatea. Hala eta guztiz ere, 22 eta 21 irabazi du eta jakak lan handiak eman dizkio. Gogoratuko dugu, lehenik eta behin, jakak lehengo astean jokatu behar izan zuela Joseba Ezkurdiaren aurka norgehiagoka erabakigarria Bermeon, eta 22 eta 16 irabazi ziola jakak. Aldiz, Jokin Altunak ez zuen jokatu lehengo astean, jada sailkatua zegoen, bai Peñari eta bai Artolari irabazi ostean, Elordiren aurkako norgehiagoka hori ez zuen jokatu, eta horren ondorioz, finalerdietara aste bete gehiago atxeden hartuta iritsi da Jokin. Hala eta guztiz ere, berak norgehiagoka amaieran esan du, arazotxo batzuekin ere badabilela eta finalerako ahalik eta hoberen iristea dela bere helburua, baina kontua kontu aurrean izango duen aurkaria ere ez da xamurra izango, baina horren inguruan aurrerago hitz egingo dugu. Oraingoa zen partidaren analisia egitera. Hasieran oso berdinduta joan dira biak ala biak, ikusi dugu biak jokatzeko zeudela, jaka tantoak ongi bukatzen Jokinek aukera uzten zionean, Jokin ere pilota bikain mugitzen eta jaka defentsan sufriarazten, eta hor, zazpinakora arte edo erabat berdinduta joan dira. Gero Jokin Altunak sekulako abaia hartu du, eta 14 eta 7 ipini da, eta horri izan da eri jakarentzat une oso kritikoa. Izan ere Jokin Altunak askotan halako abantaia hartzen duenean, gaurko kasuan 7 tantukoa, oso zaila da hortikan aurrera gero Jokini aurre egitea, baina eri jakak lortu du, sakean eraginkortasun ikeragarria erakutsi du, Jokin Altunak ia beti ongi uzten zion eta erremateetan eri jakak normalean ez du barkatzen eta gaurkoan ere ez du barkatu eta norgehiagoka berdintzea lortu du. 15 eta 14 ipini da hain zuzen ere erik jaka, eta gero 20 eta 15 ere joan dira, gero ordea, eta hor izan da, 20 eta 15eko horretan izan da, Jokin Altunarentzat une kritikoa. Izan ere, bai tantoak egin eta bai tantoak galdu biek ala biek egin dituzte, baina egindako gehiago izan dira galdutakoak baino, naiz eta pilota asko ere eskura bota dizkieten elkarri, baina batez ere, 20 eta 15eko hori Jokin Altunarentzat partidan oso zentratuta egoteko unea zen, eta halaxe egonda. Eri jakak pilota bat galdu du, 20 eta 18 ipini da, gero 21 eta 18 ere, eta hor bazirudien jada Altuna hilda zegoela, baina amezketakoa izar bada, eta ez du azkeneko tantora arte etxitzen, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da. 20 bana ipini dira Jokin Altunak, sekulako tantoak egin ditu, jakari berari ere presio handia sartu dio, eta azkenerako txokoan erremate zoragarri batekin Jokin Altunak 22 eta 21koa ezarri eta beste behin ere lauterdiko finala jokatuko du. Benetan piztiba da Jokin Altuna, erregea, kantxako erregea, aztia, dena dauka, buru privilegiatu bat norgehiagokei eusteko eta beti norgehiagokan zentratuta egoteko, sekulako pilotaria da, eta gaurkoan beste behin ere hori erakutsi du. Amaieran gainera Eibarko astelena guztia zutik ikusi dugu, Jokin oiukatuz, eta etzen gutxiagorako. Ikeragarrizko balentria lortu baitu amezketarrak, eta benetan jada aurretik ere historiara pasatuko den pilotaria izango dela bagenekien,
baino gaurko norgehiagoka honen ostean ez dago zalantzarik. Hauxe beraz esan beharreko guztia, Jokin Altuna kantxako erregea finalean izango da beste behin ere, gure aldetik besterik ez, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!